hortxe bueltaka, egin behar duena, ez dakit ezagutzen duzuen kirol hau, hor hartu eta alik eta bueltik gehien ematen saiatuko da. Hor puntan, okerrezpan hau, 180 kilo inguru pisu altxatzea da. Behan, petxuan kontrartuko du, eta alik eta buelta gehien ematen duenak, metro gehien bueltaka ematen duena, izango da, irabazle, noski. Hemen lurra ikutu arte erruedak. Ez da denborari. Denbora ez da ze ikusi kaso honetan. Apa unai, Animo! Hortxe da, mutila! Eta hortxe da Javier Urresti. Hortxe da Lena. Javi. Beste ere bai. Bigarren ere bai. Apa Javier, Animo! Hortxe, utzi. Jamotel. Hori. Osondo. Venga, beste ere bai. Hori, Javi. Hirugarren ere bai. Hortxe, begi aurrera. Eta hortxe. Amaitu du Javier Urresti. Eta eman dut hasiera, Aimar Galarraga lanean. Bezala honen espaldea, eta aukera aldeta egiteko aukera izaten duenez. Aimar, euti, hortxe. Ba! Hortxe, harri jasutzen bezala xe, ostolaza laguntze lanetan. Oso ondo, uste duzuen, ez da parte erraza. Hiru!
Eta hortxe da. Oso, bi. Iru. Lau. Bost. Seire bai. Zazpi. Zortzi, hau balandarre, animo. Behatzi. Ama. Amaika. Amabi. Amairu. Amalau. Amaios. Ez da amaseiraino itxi, baina hortxe. Pizka bera esua. Hauza da bera. Bate ziren gatzen da bada, A ber, ondo etatzen zaizki. Eta hortxe da. Bat. Bi. Iru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Ama bide, Ama. Amaika. Amabi bai. Eta hortxe, amabi. Azoari, pellok, egin dizena. Oso, saio bikaina. Bailander, pellok, txara batiari. Bikaina egin da. Eta hortxe da, nire arroki lanean. Esan da bezala, 28 metro du plaza bakoitzak. Hortxe eman dio Lena. Lau. Zazpi.
Zortzi. Bederatzi. Apa nerea, animo! Eta lamak, gaur hemen. Eta hortxe da. 20 urte. Eta notuko taldean ibiltzen dira. Bat. Bost. Sei. Bederatzi. Amairu. Oso ondo, hori. Amalau. Amabost. Hori, hortxe. Amaitu da. Horba epailea, baina amabost eta sei urtekoa, Lierni Osa. Eta hau ere, hor, zarotzeko biharren txapelketan parte hartutakoa, arre jasotzen. Eta hor txasila. Esan bezala, crossfit, arrek zutzen ere, parte hartuta dagoen, herrikiron munduan, hortxe bueltaka da hilkena. Bost!
6. Zortzi. Aztenako, ez dugu aztu behar eskerrak ematea, bereziertua sagardotegiai, mahala eserriko produktuai, Gipuzkoako foru aldundiai, eta Asteasuko udalari gauza hauek antolatzen laguntza eman duelako. Baina, martxa zira. Martxa da, Javier. Hori, Javi. Javi. Lanean. Hortxe da, lehen eman ditu. Javi, venga. Bost. Hori, Javi. Seigarren ere bai. Ondo, Javi. Venga, hori, Javi. Euti. Ama! Ama, Javi! Ondo, venga, Euti. Euti. Venga, haztu zinga, egin zalabe. Euti. Hortxe. Amaika! Venga, Javi. Emo, egurre. Venga, Javi, venga. Etxutxeraino. Hori, Javi. Amabi! Amabi guztuak. Ibilitako mutila, gaur xingan txapelketa, Gipuzkoako txapelketa honetan. Eta hortxe da. Hortxe eman dio lehen plaza. Hori jo. Bost! Hori. Hortxe bide jo.
6. Hau bai gabe, animo! Behatzi! Venga, aurrera! Hortxe! Hori hori! Ama! Hori hori! Amaika! Amabil! Eta etxezen, gaur urranduen! Amabil zinta bat, eta hor neurtuko duen epaile. Eta hartxe da, horito eta 37 urte. Eta goelatxo bezalaxe, hau ere hemen harri jasotzen. Behin baino gehiotan parte hartu duen kirolari. Ba! Bi! Venga, Imarre. Seguro, seguro. Iru! Aurrera, tranquil. Hortxe! Ondo! Aimar! Eta lau! Lau plaza justua. Eta hirugarren egin duena, hor Gipuzkoako orga txapelketa honetan, 3 plaza laurden bat, 3 metro eta 70 zentimetro honekin, etorri dadila Javier Urresti. Eta etxemo dio, Ramotxo, estasuneo, Kirol eta zinegotziak, Javierri, hirugarren saria. Bigarren saria, Orillo Tarrai, Aimar Galarraga. 3 plaza eta erdi eginda. Bueno, hortxe zinegotziak eta Gipuzkoako lehendakariak, Ainoak, hortxe eman dizte, bigarrenari. Eta aurtengo orga edo gurdi txapelketa hontako txapelduna Unai Goitia, 5 plaza metro bat eta 26 zentimetro egin. Hortxe zen, metro taldeko 21 urte. Eta hortxe izango du, bere txapela. Berezi hartuan Sagarroko saria. Eta nola Ramotxo hortxe jarriko dio. 2008 bateko Gipuzkoako txapelaren hortxe da. Bueno, orga edo gurdi txapelketakoak hortxe dira.
Eta hirugarren egin duena Urnietarra Nerea Arruti, 10 plaza justurekin. Hortxe dator. Hemen federazio herrikiroletan, jende berri ikustea, poz handi hartzen dugu. Eta Nereatik berdin. Hortxe da Ainoak eta Ramontxok eman dieten saria, hirugarrena. Esan da bezala, 10 plaza justuak. Bigarren egin duena, 10 plaza lauzinta 2 metro eta 80 zentimetrorekin, Lierni Osa, Zaroztarra. Oso no, hortxe da Ramontxo eta Ainoa. Hortxe da Zaroztarra. Hortxe dira, eta aurtengo irabazlea Ane Urresti, mesedez. 20 urte, 15 plaza. 10 metro eta erdirekin, hortxe saria zinegotziak. Eta hortxe izango du, aukera, bere aitak txapela jarriko dio, alabari. Hortxe. Ahora augurar. Aitak. Eruperi. Herrikiro mundua ezautu aztea bakarrik ez hementxe parte hartu eta zer nolako lanak egiten ikustea, pozgarria delako, nola ez. Txara hondelako dugun nahi. Hirugarren egin duena, 4 plaza justurekin, Aimar Galarra Orinotarra. Hortxe da. Hortxe da, Sagardo Bitzapai, Aimar. Eatez? Erraik, propaganda errekin egez. Bigarren egin duena, 12 plaza justurekin, Javier Urresti. Txara guetari ere. Hortxe da, Ondriu taldeko, Ondarrotarra. Hausoko. Eta 2021ko Gipuzkoako txapelduna txinga eramaten, Jon Unono Ebenatxo Azkoitiarra. Amabi plaza, zinta bat eta 80 zentimetrorekin, sagardua. Eta nola ez, ondo merezitako txapela, zorionak, Jon. Eta hortxe dituzue. Eskerrak emena izkiet, txapiket ez danez, zero zerbait, sagardo bitzetemo gitez. Bueno, hortxe dira, Lander, Otermin da Pello Argaiai, mesedez. Etorri mesedez, zure erakustaldiak emerezien, zerbait. Hortxe dira. Eta minutu terren egin dute, txapiketa izan baliz, 2 minutu izaten dira, baina bestela 45 kilo eta 7 metro goiketa bete dituzte. Eta erakustaldeatik eskarrik asko bere-benetan, olako erakustaldeak ez dedikandu olako kiloak, hasta txantzak, txinga. Jare, bai.